Eguraldia aldatzen ari da, itsasoa eta aireak kutsatzen eta ekosistemak hausten. Aldaketa klimatikoa hemen da. Hemen da denboraz eta baita espazioz ere. Euskal Herria erregai fosilen kontsumitzaile handia da. Aldaketa klimatikoari buruzko lehenengo saio honetan, Stop Fosilak ekimeneko Gorka Laurnagarekin hitz egingo dugu Euskal Herriko egoera energetikoaz. Ongi etorri Gorka, zer moduz? Ongi, mila esker zuenian eta etxeunten bertzegun batez hartzeagatik. Hasteko, konta iguzu favorez, aldaketa klimatikoari buruzko programa honetan, zergatik lehenengo gaia izango da erregai fosilak? Claro, nik uste dut eskema klasikoan lehendabizikoa da solastea klimaz, ez? Klimaren egoera zein da, orden solasten zara isuriak nola hunditu diren azken urteetan, zenbat ppm erratutena, ez? Zenbat partikulai diren metatzen atmosferan, negutegi efektuko, bla. Gertatzen dena da hori ja badakigula, komatxo artean. Gero egia da ja, bizket detailera etortzen garenen ez dakigula inbertze, ez? Baina edozein kasutan, karo, klima aldaketa solasean ja bazi 30 urte. Batzuk hartzen dute, 80. hamarkadatik, praktikamente jakin barra zena klimai buruz ja badakigula, bai? Nolait ere, zientzia klimatikoak ez duela sobera aurrera egin, edo ez duela deskubrimiento hundirik egin ordutik, ez? Más o menos, bagenekien jakin behar zena. Orden, karo, guk gertzen duguna da, 2026an tokatzen dena solastea ez dela inbertze klima aldaketaz, beti solastu barra dela, bai? Baina ez dela inbertze aztertzea hori, baizik eta tokatzen da soluzioez solastea. Eta orden tokatzen dena 2026an da klima ekintza solastea, eta horrek nahi du erregai fosile solastea. Eta horrek gertatzen da paradoja handi bat. Mundu guztiek badakigu klima aldaketa sortzen dutela erregai fosilek, baina erregai fosilak ez dire agertzen inondik munduko klima tratatu handienetan. Hoi da paradoja handiena, ez? 2018an sinatu zen munduko, edo, nego duzu, historiako klima aldaketaren tratatu handiena. Parisko akordio ezaguna. Bueno, Parisko akordioan finkatzen dire temperaturaren igoeraren mugak, baina ez dira aipatzen erregai fosilak. Ez da mundu guztiak badakien, horiek direla, ez? Petrolioa, gasa eta ikatza ez dire inon agertzen tratatu horretan, bai? Aldiz, 2026an da lehendabiziko urtea, aurten, egin dela gailur bat, Kolonbian, bai? COP famoso hoien paraleloa dena, izan dena nolabait ere, erregai fosiletaz solasteko. Santa Martan, Kolonbian izan da. Eta hor biletu dutena da, ja sortzea akordio lotesleak erregai fosilak edatzen ez segitzeko. Evidentea dena, ez? Hau da, jarri bar zaiela ja muga bat erregai fosilei. Hoi 2026an adostu da, edo hasi gara adosten, bai? Eta badakigu 80 hamarkadatik edo, ez? Orden, guk Stop Fosilaken erten duguna da, 2026a izan behar dela fosilen hilobia, nahi baduzu, ez? Hemen ja bai, hasi behar gara klima ekintza solasean, eta beraz, erregai fosile solasean. Hoiek dire gure kezken erdigunean egon barra direnak, eta behar dugu hoiendako soluzioak proposatu. Aztertu, zein den gure dependentzia haiei buruz, eta proposatu soluzioak, bai? Eta hau, azaltzeko erten dut gauza bat. Karo, ez da berdina solastea isuriez edo erregai fosilez. Zergatik. Karo, isuriak jaitsi behar ditugu, ez? CO2 isuriak. Baina, klaro, hoi proposatzen duzunean, hor ja badire zirrikitu gehiago. Karo, hor herrialde batzuek erraten dutena, ez? Bueno, tranquil. Asmatuko dugu teknologia bat, zeinak baituko dituen, sekuestratuko dituen isuri horiek, filtro batzuk jarriko ditugu eta bar, eta beraz hemen segitzen alda erregai fosilak erretzen, eta aldi berean isuriak jaisten. Karo, gero, zientzia datu guziek erraten dute, hoi ez dela posible oraingo, ez dela gertatzen, ez? Orden, hemen problema azken finean da, badirela herrialde batzuk, petroestatuak deitzen ditugunak, estatu batuak, Rusia, Saudi Arabia, eta halako herrialde batzuk, baituzenak interesa handiak erregai fosiletan, eta badire, enpresa handi batzuk, Shell, Exxon, Petronor, Repsol, baituztenak interesa handiak erregai fosiletan. Hortaz, orain arte ez da solastu, kasi, komatxo artean, erregai fosiletaz, eta hortaz orain tokatzen da erregai fosiletaz solastea. Orain, ateratzen dugula gaia, txoritxo batek esan dit, badezula historia bat kontatzeko erregai fosilen inguruan, pixka bat ulertzeko guk erabiltzen dugun petroleo adibidez, nondik datorren, eta zer dagoen guzti horren atzean. Hoixen da, zuk erran duzun bezala,
Bai, zeren hemen, igual gero aipatuko dugu, baina gertatzen da gauza handi bat. Denek gaitu dugu erregai fosilekin bat gula arazoa eta barrez, eta bakigu petroleoekin eta. Baina guri iduritzen zaigu, ez garela kontziente erregai fosilen atzean badagoen aztarna eta inpaktu guziak, ez? Eta importantea da, handi batean energia berriztagarrien eztabaidari begira, ez? Zertaz erraten dut. Guri galdetzen bat digute, aizu, mendi horretan eoliko bat batzea zer iduritzen zaizu? Pues hasi, ez dakit, hola erranta, pues ez dakit nahi egut mendia gabe. Orain, galdetzen bat digute, zer nahi egotuzu? Eoliko pare bat edo fracking arrobi bat? Orden, ja, denek errango genuke eolikoak, nahi ditugula. Kontua da euskaldunok egunero aukeratzen dugula, eta aukeratzen dugu frackinga. Baina frackinga ez dugu ikusten, frackinga dagoelako estatu batuetan. Hortaz guk egiten dugu historio hau kontatzeko. Orden, historioa, nahi baduzue, hau Berriozarren grabatzen nahi gara, Berriozarren konsumitzen den petrolio litro baten atzean zer dago. Historia hasteko, ganbarra dugu salto bat, ozeanoa gurutzatu eta ganbarra gara Texasera. Eta eman dezagun, gaur, han jaiki da gizon zuri janki bat Texasen, eta gozaldu du Fox News ikusten, eta Fox Newsen ikusi du Donald Trump, eta ikusi du bertze maila handi bat, eta hor petrolioaren magnate pile bat, tartean Josu Jonimaz, euskalduna. Eta berak gozaldu du ikusten, eta Trumpek botaitu mezu pare bat. Errandu klima aldaketa dela txorrada bat, dela invento woke bat, eta energia berriztagarriak direla kakazar bat. Ez dutela funtzionatzen, eta gainera hiltzen dituztela txoriak. Eta beraz hemen egin behar dela egitazko energien aldeko apostua. Eta egitazko energia sendoak, horiek dire, petrolioa, ikatza eta gasa. Eta orduen tipo unek, saldu do ikusten, eta bueno, haizu, iduritzen zaio razonable. Estatu batuaken, 2020tik 2025 erregai fosilen alde egiten duen jendea bikoiztu da. Horiek lehenestearen alde egiten duen jende kantitatea bikoiztu da, batez ere republikarren artean, demokraten artean gutxiago, ez? Hau da, Trumpen administrazioak haidu izaten eragin ideologiko potente bat erregai fosilen alde, bai? Orden tipoak osaltzen du eta badoa lanera bidean. Eta lanera bidean hartzen du bere sub erraldoia, bere 4x4 janki horietako bat, pick-up edo horietako bat, ez da? Imaginatzen dugu bufaloa darrekin. Eta gaten da. Autobusean joaten dire pertsona migranteak eta emakumeak. Pertsona zaurgarrienak ibiltzen dute garraio publikoa eta klase ertain edo akomodatuagoek erabiltzen dituzte kotxeak. Hoi mundu guztian gertatzen da, baita estatu batuetan ere bai. Eta tipua joaten da, berak lan egiten duen arrobira. Dela, Texaseko arrobi permikoa deitzen dutena. Arrobi hori da munduko petrolio arrobi handienetako bat, eta Texasen dago, estatu batuetan. Eta bera joaten da aratbidean, eta aratbidean oroitzen da, nola bere aitatxi kontatzen zion, 20. mende hasieran haiek gantziren, kauboiak bezala, petrolioaren bila, urre horren bile, eta kontatzen dute, mituak, garai hortan, baten bat zenion lurrari tiro bat revolverrarekin atratzen zela petrolioa zurruztaka, ez? Atratzen zela hola hoiti. Bueno, petrolio, eta beraz, energia merketa konzentratuaren erreserba eskerga izugarri horri esker, 20. mendean gertatu da, giza zibilizazioaren historiako garapen, laster eta hundiena. Populazioa laukoiztu, bortzkoiztu da, eta sortu da, bai kapitalismo garatuena, turbokapitalismo ero hau, eta baita ere ongizate estatuak, baita Europar batasuneko, adibidez ongizate estatuak. Eta beraz, gure osasun publikoa, gure hezkuntza, gure soldatak, horiek denak garatu izan dira zurruztaka ateratzen zen energia horri esker. Horrek sortzen du arazo handi bat, eta da, zer egiten dugu gaur egun erregai fosilak alboratzeko, eta aldi berean gure ongizateko, oinarrizko baldintza horiek mantendu alizateko. Edozein kasutan, beragaten da arrobi horretara bidean, bere lantokia dena, eta segitzen dute hor lanean gaur egun. Karo, aldatu da testu ingurua, garai hortan zurruztak ateratzen den, ja ez da ateratzen zurruztaka. Orain zurruztak bota behar dire lurrazpira, frackingaren bitartez, bota behar da presioa handietan ura eta kimikoak harriak frakturatzeko eta fraktura horretatik ateratzeko eskistoko petrolioa, frackingaren teknikaren bitartez. Hau importantea da, zertaz?
Estatu Batuak izan zuen bere izugarrizko hornidura, hidrokarburoen hornidura hori, baino ematen zuen haizela kitzen. Bai? Eta orduen, 20. mendearen azkeneko urtetan, 80-90 urtetan, uste zen gelditu arginela petroliorik gabe. Eta hor dago piko hilaren teoria eta gauz horiek erraten zutena kontuz gizateria gelditu behar da petroliorik gabe, eta beraz, hau badoa kolapsora. Bi teleberri, gelditzen zaizkigu eta hau badoa tomar porrako. Eta mugimendu ekologistaren zati handi batek segitzen du gainera paradigma horretan. 2006an gertatu zen zerbait arras importantea. Eta dela hor, Texasen, arrobi permiko horretan, hasi zen ateratzen, lehendabizikoz, aipatu dugun frackingaren teknikarekin eskistoko petrolioa. Dela, bertze petrolio forma bat, ez konbentzionala erraten dutena, bai? Ez dela betiko petrolio merkea, baizik eta dile bertze petrolioak. Eta Estatu Batuak bihurtu zen, 2006tik aitzin, munduko petrolio ekoizle handiena. Ez da Saudiar Arabia, da Estatu Batuak. Bai? Eta teknika horrek dena aldatu zuen. Por cierto, 2006an, deskubritu zenean, Trump ere ailegatu zen boterera. Hor badago olako uztarketa bat, bai? Trumpen eta interes fosilen artean nola baitere. Baina horrek dena aldatu zuen, ezta? Edo zein kasutan babera ailegatzen da bere lantokira, honek denak badu Euskal Herriarekin zer ikusea, hori ikusiko dugu. Berak aktibatzen ditu bere martillo gigante horiek, eta hortik erauzten du petrolioa, 300 milioi urtez hor lotan egon den algen ondarroiek, ateratzen ditu, lehendabizikoz, iritzartzen du lurrazpiko monstruoi. Ateratzen dute eta botatzen dute oleoduktuetan zehar Texaseko kostara. Oleoduktoiek gurutzatzen dituzte, garai batean Txerokien lur sakratuak zirenak, gaten da, eta ailegatzen da Texaseko portu batera, adibidez, Houstoneko portura. Eta hor sartzen da, munduko transatlantiko handienetako batean, petrolio ontzia handienetako batean, hor sartzen da, eta hasten da bere bidaia Europa aldera. Orduen, kokatzeko mapan, Texas dago Mexikoko golfoaren izkin batean, eta hasten da bidaia hortik, eta pasatzen da Florida azpitik, hor dago baita ere Kuba, eta pasatzen da bien tartetik, ikusten du Florida eta ikusten du hor petrolioaren nolabait ere txoferrak, ikusten du hor Kuban gainera badirela petrolio ontzi pile bat blokeatuak, Habanara ezin sartuz. Estatu Batuakek 2026an otsailan patu ziolako blokeo energetiko bat, eta orduan ezin dire sartu petrolio ontzi horiek. Baina bertako txoferrak begiratzen duenen aitzinera, han ikusten du badagoela kakao monumental bat, Hormuzen, Iranen, 30 kilometroko lur mutur estu batean daudela petrolio ontzi guziak blokeatuak. Eta aldi berean 2022an hor Ukrainian ere gertatu zen zerbait, lehertu zen gaseodukto handi bat, Rusiatik etortzen zena Europara, Nord Stream 2, lehertu zuen norbaitek. Eta orduen bat batean, Europaren hornitzaileetako batzuk zirenak, hornitzaile nagusiak gasaren ikuspegitik, zen Rusia, eta petrolioaren zati bat, eta gasaren zati bat ere etortzen zen Iran, Kubaiten bitartez Europara. Eta sozio horiek, hein batean, Estatu Batuakek bultzatu eta moztuak utzi dute hornitzetik Europa. Nor bihurtu da, Europaren hornitzaile nagusia? Estatu Batuak. Estatu Batuak, ez? Orden, hau da, batzuk errango zuten bezala, mafiosoen jokaldi bikain bat, ez? Mozten dizkizut zure sozioak, eta bakarrik neri erosten aldauzu. Eta gainera Europak, hau patzen du literalki Europar Batasunaren webgunean, Estatu Batuak da sozio fidagarri bat. Orden, hemen gertatu dena da, El Padrino pelikulan bezala, egingo dizugu ukatu ezin duzun eskaintza bat, ez? Hoi da gertatu dena, eta hoi izan da, segurazki Estatu Batuaken, jokaldi geopolitikoaren logiketako bat. Zergatik? Erran dugu fracking bitartez ateratzen duela petrolioa, baina, petroleoi da aixe garestiagoa. Bere erauzteko forma, gainera bidali behar duzu buke batean Europaraino, orden konparatua, Errusiatik tortzen zen gas natural merke horrekin, oleoduktu batean etortzen zena, hau da aixe garestiago. Orden, klaro, nola saltzen diozu Europari? Bueno, adibidez, provokatzen gerrakan eta bai. Dena ez da evidentemente hain konspiranoikoa hain manipulazioa,
Baina, hoi ere segurazki badago, bai? Alderdi energetikoi bai dago, konflikto hoien atzean ere bai, bertza gauzen artean, ezta? Iraken egon zen bezala, bere garaian, ongi badakigun bezala, ezta? Edo zein kasutan, hau da ikusten duena, txofer horrek tarraten du, Trump hau maixu bat da, eta jokaldi geopolitiko bikaina egin du, baita Venezuelan ere bai, baita Kuban ere bai, baita bertze toki handitzetan. Eta tipo orduan gaten da, bai, Make America Great Again, orduan tipoa segitzen du Europara bidean bere petrolio ontzi horrekin, tartean, hau aipatuko dugu bertzen momenture batean, baina ikusten du itsasoko urak gero eta azidoagoak daudela, ikusten du gero eta mikroplastiko gehiago badaudela, horiek denak erregai fosilen bertze inpaktuak dire. Ailegatzen da Europara aldera, eta hor, Portugalen parean, bapatkean ikusten ditu bolita pile bat itsasoan, plastikozko bolita xuri pile bat, eta patzen du 2024 peleteko isuria, bai? Zagit jende oroituko den, egon zen momentu batean hemen, duela 2 urte, horako isuri bat, eta ailegatu ziren bolita pile bat, uneraino, bai? Plastikoa iteko bolitak ziren, eta egon zen horien derrame bat. Erregai fosilen bertza albo ondori bat. Segitzen du, eta ikusten du hor Galiziaren parean olako marea beltz izugarri bat, eta Galiziako telebista batean agertzen da Mariano Rajoy, 2002an, eta erraten du, mira uste, hai unos hilillos de plastilina. Prestixen gertakaria, 2002an gertatu zena, petroliontzi baten derramea izan zen, eta izan zen, konsideratzen da, Espainiako desastre ekologiko handiena izan zena. Hil ziren 300.000 itsas hegazti, adibidez, bai? Denek baitugu irudi horiek buruan. Desastre ekologiko izugarri bat, Frantziako kostaraino ailegatu zen, baita nola ez, Euskal Herriko kostetaraino, bai? Momentu horretan, marea beltzoi etzen plastilina, zen txapapotea, eta errantzen, 2002an, goiukatu zen, nunca maiz, errantzen, ez? Inoiz gehiago. Bueno, 2020tik 28 egon dire munduan 58 derrame petrolioentzienak, bai? Horrek denak segitzen du. Hau da, ikusten ez dugun horren atzean dagoen, ez da? Segitzen du zein kasutan itsasontziak, Euskal Herrira hurbiltzen da, hor Asturias parean bapatean ikusten du ikatzmeategi batzuk ja etxi direla, ikusten du urrunean badirela eoliko eta fotovoltaiko pile bat Espainian, eta erraten du, hostias, zer datorren, ez da? Ikatzmeategiak nola etxi diren hoiengatik. Baina, bueno, tipoak segitzen du Petroherrira, eta Petroherrira llegatzen da, hemen bai lasai, zer hemen, bueno, konsumitzen da oraindik petroleo eta gasak asko porro, beraz, bueno, lasai, ez? Eta orduan llegatzen da Bilboko portura, zain ez baita egontzaten Bilboko portuan badire sarreran bortze eoliko horiek maten dute handiak, baina historia guzi hau kontatzen duzunen, orduan gelditzen dire gauza txiki eta ridikulo bat bezala, ez da? Eta hola, agurtzen petroliontzi horiek, sartzen da Bizkaiko portura, Bilboko portura, eta nahi baduzu ikusten da Bilboko kaleetan kristoin manifestazio bat. Eta horri ikurriñak, eta jende arte, NATO ez? Antifascista gara, baina petroliontzi janki bat sartzen da Bilboko portuan, eta deskargatzen du bere gasa edo bere petrolioa bertako tokietan. Hor badago kontraerran potente bat. Gu NATO ez erraten dugu antiimperialista gara, baina gero imperialismo bortitzenari erosten diogu egunero gure hidrokarburuak. Literalki, Euskal Herriko hidrokarburuen zati bat etortzen da estatu batuetatik. Petrolioa, egin handi batean, Petronorrek ekartzen du, Josu Jon Imazekin, egin handi batean Venezuelatik, baina gas natural likidoa etortzen da frakinetik estatu batuetatik. Bueno, sartzen da, deskargatzen du Bizkaia gasen bere gasa, eta petrolioaren zati bat bidaltzen du Muskizera. Muskizen, ez egite gontzaten, golako tximenea gigante bat, eta tximenea gigante horretatik ateratzen da kebeltza. Eta kebeltzoi ateratzen den bezala, batzen du 2026ko otsaila, Muskizeko bentzeno isuria. Eta Muskizeko barrideak egon ziren egun batzu ez, 2026ko otsailaren 26an, ezin kanpoko airea arnastu izaten altzelako arriskutsua, bentzeno isuri horrengatik. Muskizen refinatzen delako gasolina, guk denek erabiltzen duguna.
Aldi berean, Josu Jon Imazek erakitzen ditu bere etxeko lehioak eta erraten du ze ongi arnasten den 400.000 euro kobratuz hilabetean, ezta? Eta hori da pixket gure panorama. Bilboko portua da arras importantea, zeren Bilboko portua da bihotz bat bezala. Hortik botatzen da Euskal Herriko gainerako toki guztietara odola izango zen bezala energia. Bilboko portua etxiko balitz, Euskal Herria bihar sartuko litzateke egoera kritiko batean. Kuban gertatu den bezala. Kuban moztu dute petroleoen sarrera eta badute krisi humanitario bat. Ostaz, energian ez ikusi da indeterminantea, ez da. Edozein kasutan, tipo Josu Jon Imazek arnasten du ongi, eta jaikitzen da hor Petronorreko langile bat, bertako langile bat, bizkaitar bat, Barakaldokoa eman dezagun, ez da. Eta jaikitzen da eta joaten da Petronorrera lanera. Tartean ikusten du bere semea, erraten dio, asteburuan atletiken partidora. Horrek badu bere zentzua. Honek gainera bere semeak erratut bai, eta badu ondoan Peio Reparazen poster bat, eta poster horretan agertzen da Peio Reparaz kotxe batean, ezta? Hau da, hegemonia fosila, deitzen duguna guk, ezta? Normalizazio fosila. Eta tipua segitzen du, lanera. Joaten da bere kamion zisterna horietako batean, bakizu, karreteran ikusten diren zilindro zuri gigante horietako batean, hor entxufatzen du Petronorren kamiona eta betetzen du zisterna. Eta hasten da Berriozar aldera. Gurutzatzen, ikusten du hor Bilboko metropolio termitero gigante bat dena, ez? Denek erabiltzen dute petrolioa, badire, 1.700.000 auto pribatu Euskal Herrian, bai? Eta denek erabiltzen dute hau, praktikamente denek, bai? Euskal Herrian saltzen den 10 kotxe bat bakarri da elektriko puroa, oraindik ere, ezta. Segitzen du, ikusten du hor Supersur, ikusten du Subfluviala. Supersurra da han Bilbo inguruan baden variante handi bat, bai, oraindik ere eraikitzen ari dire. Eta variante hoi bultzatu zen batez ere Pradales lehendakariak. Da HT-aren ondotik Euskal Herriko azpiegitura garestiena. Orduen, EAJ-ko lehendakaria izan zena, Euskadi Buru Batzarrekoa Josu Jon Imaz, Petronorreko presidentea, Trumpekin elkartua, eta Pradalesek olako azpiegiturak bultzatzen, bai? Guk erraten dugu, petroherri bat baldin badugu, behar duela bere petroalderdia, eta bere petroalderdiak izena du EAJ. Eta orduen segitzen du, tipoak txoferrak, bere kamion zisterna horretan, eta pasten da loiu ondotik, loiu, bakizu aireportu bat, eta guk hemen beti egiten dugu hausnarketa bat. Badago jendeak uste duena Euskal Herritarrak edo orte dutenak garela indigenak edolako zerbait. Eta bizi garela bakarrik gure baserrietan eta ardiekin, ez? Bueno, nik ez dakit ze tribu indigena ezagutzen duzuen baduena bere lurretan bortz aireportu. Baina Euskaldunek baitugu bortz aireportu, bai? Loiukoa da bat, Gasteizen Forondakoa, Hondarribikoa, Noaingoa eta Biarritzekoa. Bortz aireportu, ordu batera kotxean. Behar ditugu? Ez, baino, petroherria gara, eta euskaldun petrozalea gara, eta baitu, boz aireportu. Bueno, tipoak segitzen dugu, AP8tik etortzen da araño, tartean pasatzen da, han ikusten du urrunean Araban garai batean 2010an egin nahi zirela petroleo, gaz erauzketak, frakinaren kontrako mugimendu ezaguna, eta mugimendu horri esker lortu ziren bertan bera ustea erauzketa horiek, baino tipoak atzean duena frakineko gaza da, baino estatu batuetatik etortzen dena, ezta? Hor daude pixket gure kontrarranak. Hemen ez, baino kontsumitzen dugu bertze tokietako. Tipoak segitzen du, eta etortzen da Leizarandik, bai? Bertze mugimendu, kontrako mugimendu handiz izan zituen, ez? Azpiegitura fosil bat, kotxeak, por cierto, garraio istripuak dire gazten heriotza kausa nagusia. Hoi eta suizidio egoten dire biek, ez? Hoi importantea da, zeren garraio pribatu fosila, hoi ere da, kapitalismo fosilaren bertze alderdi bat. Lehen etxi beharrean, autobusak eta bizikletak, hemen kapitalismoak egin zuen bere apostua kotxeengatik. Eta hoi da bere bertze albo kalte bat, ez da? Eta llegatzen da, Berriozarreraino. Berriozarren deskargatzen du Repsolen estazio batean, hor bere zera, bere petrolioa, eta orduen etortzen gara gu kontsumitzera. Eta hemen guk erraten dugula pixket provokazio moduan, badirela lau perfil, ez? Baldin bada guraso bat, etorreko da sub hauetako batean, bakizu, lau bider lau kotxe horietako batean. Paradogikoa dena, zeren subak dire, prezizki,
aurren harrapaketa gehien baituzten kotxe estiloak. Zenbat eta handiago, orduan eta gehiago. Baina erraten diogu, haizu, bete depositoa. Baldin bada, nekazal eremuko petromaskulino bat, mutiko petromaskulino bat, horreko da bere 4x4 lokaztuarekin, edo motoarekin, eta horreko dio, bete depositoa. Baldin bada, nekazal punk bat, eta horreko da bere C15arekin, eta baldin bada irakasle bat, eta horreko da bere furgonetarekin. Oie gara, baitere, gu euskaldunak, ni parte, ni ere bai, ez da. Eta arrango dio, bete depositoa. Eta betetzekin depositoa, orden hartuko dutela hauek bere biziko sustoa. Errango dio, ostia, Hormuz nola dagoen, ezta? Zenbat biderkatu den petrolioaren, gasolinaren prezioa. Aldiz, kotxe elektrikoa kargatzen dutenek, gasolina kargatzeko kotxek, bortz aldiz gehiago sumatu dute Hormuzeko itxiera. Zeren, karo, zuk Hormuzen esten baduzu, esten duzu petrolioen garraioi, baina eguzkia ezin da moztu. Ezin duzu, ez dago Hormuz bat eguzkiaren dako. Orden horregatik, gasolina betetzeko, bortzaldiz gehiago garestitu da konparazioan bertzearekin, ez da. Australian adibidez, Hormuzekoa gertatuta gero, disparatu zen kotxe elektrikoen bilaketa Googleen. Egin zuen, jendeak sumatu zuelako dugun dependentzia hori, ez da. Edo zein kasutan, etortzen dire, furgonetero baldin bada, joango da Pirineoetara, eta Pirineoetara joaten denean, orduen bai, aterako da, azkenean, CO2 molekula hori, iesoditik, bai. Iesodia da tubo eskapea, bai. Kotxearen iesodia da gure ekonomiaren, baduzuen metafora bat, edo simbolo bat. Gure ekonomia da lineala. Lineala erran nahi du da deusari tirar. Hartu eta bota, ez da? Eta hori da, Texasen atera den petrolio litro hori, azkenean, ateratzen da hortik. Ateratzen dena da zabor pribatu bat. Da zabor pribatu bat, da zuk erabili duzuna. Baina botatzen da denendako den airean, ez? Denendako den zabortegi batera. Orden hori joaten alda aur baten arnas aparatura, aire kutsadura da munduko bigarren heriotza kausa nagusia, Europan hiltzen dire 12.000 aur. Aire kutsadura arrazoiagatik, urtero. Eta, baldin bada CO2 molekula bat, joango da atmosferara. Eta hor ja ez nahiz luzatuko, historia ezagutzen duzue, gelditzen da atmosferan, milaka urtez, hasten da berotzen horrazpiko klima hoi, guk erraten dugu hor CO2 molekula bat atmosferan dela segurata bat bezala diskotekan, baino aldrebes. Uzten du sartzen mundu guzia, baina ez uzten inorra ateratzen, ez? Sartzen da beroa, baina ez da ateratzen, eta hor gertatzen da, efektu invernaderoi, negutegi efektua, hasten da berotzen eta Euskal Herria hasten da idortzen. Klima aldaketan eszenatoki txarrenetan, okerrenetan, Euskal Herriaren klima ezea bihurtuko zen Mediterraneoa. Hau da, erraten aldugu, bardeak zabalduko zirela pila bat. Eta pagadiak ditugun tokian, izango genituzkela, Valentziako arbustuak. Hoi gertatzen alda, hoi da klimaren eszenatoki txarrenetan, zorionez ematen du eszenatoki txarren hoiek ja eragozten nahi ditugula, Parisko akordioaren esker gradu bat jaitsi delako gure norabidea, ez da? Beraz, hoi gure alde. Zertxo bait bada, gradu bat handiz da, bai? Naiz eta oraindik gure trajektoria aski kaltegarria izan, ez? Goaz, 3 graduko igoera duen mundu batera, hoi da drama bat, baina leheno gaten ginen 4 tapikora. Hoi zen desastre bat zalantzarik gabeko, ez da? Eta, hor gelditzen da, eta hor egiten du bere klimaren efektuak, ni horrez nahi sartuko gaur, ez? 2022an piztu zen sutea Nafarroan, Pirineoetako glaziarren 80% desagertu da, gure izokinak, gure izokinen kantitatea jaitsi da, Bastanen, 2014an izan genuen uholdea, eta bar, eta gero daude tipping points deitzen dituzten berrelikadura bukleak, hoi dela klima aldaketaren bertze arriskua handietako bat, eta hoi da sortzen dirolako bukle batzuk aktibatzen dela haiek bakarrik eta ez dire gelditzen, permafrosta hasten da urtzen, orden ateratzen da metanoa, eta orden metanoa ateratzen denez berotzen da gehiago klima, permafrost gehiago urtzen da, eta bukle bat sortzen da, eta orden aktibatzen altzaizu hoi, eta orden desmadratzen altzaizu klima, eta ez dago zure esku. Ja berdin du, zuk ustea, errandugun bidaia hori egitetik, ustea fosilak erabiltzetik, zeren ja
aktibatu dire dinamika propio batzuk, Antartidan, Amazonian, permafrostarena, ez, haunditz, eta orduan klimaren egoera pasatzen da egoera batetik bertze batera, bai? Hortaz zerten dute, klima ez dela lineala. Hoi da jenga batean bezala, bakizue jenga joku hoi, ez? Ateratzen dituzuna piezak. Claro, zuk gaten zara ateratzen piezak eta ematen du dagola egonkor. Eta errepente ateratzen duzu pieza bat eta erortzen da dena, ez da? Pasatzen da egoera batetik bertzera. Kliman izaten alda hola ere, bai. Beraz, igual klima ez da, batzuk erten dute, ez da eskalera bat, gaten zarena graduz gradu, baizik eta izaten alda amildegi bat. Pasatzen baduzu inflexio puntu bat, eta inflexio puntu nagusia erraten dutela direla 2 graduak, hortik aurrera desmadaratzen altzaizu. Hoi da arrisku nagusia. Bueno, hoi da Euskaldunek, petroherria deitzen duguna, Euskaldunek egiten dugun eguneroko erregai fosilen kontsumoa. Biztut, ipuin kontalari bikaina izango zinakela, akaso eskoletara juntzezke eta zabaldu hau, baino... Terrorezko ipuin hau kontatzeko, ez? Ez, baino, baino gehiagotan bai aipatu duzu ikusten ez dugun hau. Bai. Nola da posible, horrelako zerbait, gure begietarako hain ikustezina izatea? Hoi da klabetako bat, ez? Hoi da klabetako bat. Hortaz errandu hasieran guk ikusiko bagenu, fracking hori gure etxe ondoan edo eolikoak denek izango genuke argi. Kontua da ez dugula ikusten, ez? Eta ez ikustea horrek baitu arrazoia handitz, bai? Alde batetik, azpiegiturak daudelako invisibilizatuak, horrek erran nahi du daudela munduaren bertzetoki batzutan, bai? Desplazatuak, Texasen, hori kontatu dugun bezala, edo ego globalean, Amazonian, badire arrobi handitz, Venezuelan, Etiopian, Iranen, bai? Han daude, nolabait ere azpiegitura horiek, sortzekoak, bai? Batzuk hemen ere bai, muskizeko birfindegian, errate baterako, bai? Azpiegiturak daude desplazatuak, eta inpaktuak ere bai daude desplazatuak. Ez ditugu inpaktuak ikusten. Dena dago beste leku batzuetan. Beste leku batzuetan, edo bertze denbora batzuetan. Zuk hasieran sarreran erran duzu espazialki, eta denboraren aldetik klima hemen dago. Eta efektibamente hala da, baino gainera inpaktu nagusiak oraindik ez daude hemen. Daude desplazatuak batez ere ego globalean, bai? Azken idortetan Afrikako adarran hil dire 13 milioi abel buru desertifikazioarengatik, horrek provokatzen du errefuxiatu klimatikoak egotea, ezin dire gelditu beren etxeetan, aizaielako idortzen, bere ingurunea, haiei inpaktatzen die gehien, baino gainera, direk gutxien kontribuitu dutenak, direk gutxien emititu dutenak. Uste dut, Afrika osoa dela munduko isuri guzien 8%. Ez da deus, baina populazio aldetik dire zati handi bat, ez da. Orden, invisibilizatuak, inpaktuak ere daudelako bertzetoki batzuetan, ez da Europa den, lasterren berotzen ari den kontinentia, eta desplazatuak denboran, ez? Guri erraten badigute bihar bihurtzen aldela Mediterraneoa bastan, ostia, denek errango, ez zerrein mara gelditu dena, ez? Baina, karo, 2000, estenatokiak gola dire, ez? Mende bukaerarako, ados, baina ni bihar gamar naiz atletiken partidu guztera, ez? Eta hau ez da akusazio bat, da gehiago, normala den bezala, guk ere badugu bizi bat, ez? Orden, invisibilizatuak zentzu horretan, invisibilizatuak gainera, nik batzutan erten dut, gainera faltazena CO2 molekulak ez dira ikusten. Ikusten baziren kebeltzo hori, iduritzen zait oraindik ere ikusiko genuen toki guztietan, zeren literalki da kutsadura bat, da toksiko bat botatzen dugun alde guztietara, ikusiko genuen kunetetan, etxeko lehioetan ikusiko genuen beltza zerua, eta orden denek erranen genuke, ostia, ez? Gainera ez dira ikusten. Eta gainera, oleoduktoak eta azpiegitura horiek gaten dire lurrazpitik, orden ere ez ditugu ikusten. Hoi da invisibilizazioen modu bat, baina badago, niri gehien gustatzen zaidana, da hegemonia deitzen dena, ez? Hau da, invisibileak egiten zaizkigu ditugulako guztiz normalizatuak. Hain normalizatuak ditugu, ez garela ohartzen ere. Batuko dut adibide bat. Lehen erran dut, historia horretan, aitak erraten ziola semeari, asteburuan atletiken partidua. Petronorrek patrozinatu du atletik 7 urtez. Petronor, batzen zuen, bai? Hor patuko bazuen nuklearrak bai, mundu guziak errango nuke zer? Jarriko bazuen magnesitas de Navarra, zer? Jarriko bazuen aroztegia bai, mundu guzia harrituko ginen. Baina patzen badu Petronor. Ez gara harritzen zeren
petroleoen toxiko erregai fosilean badugu guziz normalizatua, bai? Eta hori da gertatzen dena. Orden, normalizazio kultural horretarako, guk erraten duguna kultura fosila badire modu handitz, bai? Kulturan modu horretan, baita musikan ere bai, horreparazen kotxearena, autobusien normalizazioa, motomami, reggaetoi musika guzian, nola beti agertzen dien emakumeak eta kotxeak, bai? Petromaskulinitatea, hau da maskulinitatearen identitatearen parte izatea, kotxeak eta traktoreak, bai? Landa ere mura bat emazara bereziki agerikoa da, bertzetoki handizetan ere bai, rallien kultura, ez dakit zer bai. Hoi dena da normalizazio bat, ez da. Eta hoi, hala ere, hau dena zer aipatzeko zergatik ez ditugun hainbertze ikusten. Baina gero badago nik uste dut bertze aldagai handi bat, dela zergatik diren hain zaiak kentzen gure gainetik, ez? Ez nahi sartuko horretan, baina segurezkide hain zaiak dire kentzen gure gainetik, batetik, Kuban bezala, gure Euskal Herria egunero pizteko behar dituzulako konsumitu, hau da, gure ospitalak piztualizateko behar direlako erregai fosilak, hau da, guziz integratuak gure ekonomian, bai? Gure soldatak eta denak, badute denek aztarna, karbono aztarna bat, eta bertzetik, gaur ezkara igual sartuko hortan, baina badirelako interesa handiak. Hoiek lurrazpian ez gelditzeko. Eta hoi da lehen erranduan, petroestatuen eta kapitalismo fosilaren interesak, eta hoiek orain, hamarkada honetan, bat egin dute fascismo fosilaren ideian. Dela, horren defentsa ideologikoa eskuin muturraren bitartez. Horren, konglomeratu guzi horrek, invisibilizazio horrek egin interesek, egiten dute hain zaila erregai fosilak alboratzea, ezta? Baina, baditugu soluzioak, hori eta zer esoraztuko gara. Bukatzeko Gorka, luzatu baino lehen, Euskal Herrian ze energia konsumitzen dugu? Zein da egoera energetikoa? Espera, zema denbora bagazi? Luze, ja. Ja, bale, orden iten dut pipapa, eta akitzen dugu, perfecto. Bai, historian kontatu ditugun horra gertzen dire elementu gehienak, ez? Baina nahi badugu eraman ideia batzuetara, nola da gure energia Euskal Herrian? Baitu hiru ezaugarri. Da, arron intensoa, bai? Aipatu duen termitero guzio hoi, ez? Zenbat konsumitzen du kotxe guzio horiek, Volkswagenen 55 segundoro kotxe bat egiten zen, Landabenen baita super intensoa gure ekonomia, herri industrial bat gara, posa aireportu. Orduen, batetik arron intentsua, 50.000 petroleupel konsumitzen ditugu egunero. Bi, fosila, gure energia primarioaren 80% inguru da petroleo eta gasa, etxetako gas galdara guziak eta gure kotxeen konsumoa batez ere. Eta hiru da, dependientea, da kanpokoa. Gure energiaren 80% inguru, EAen batez ere, da kanpotik ekarria. Hortaz kontatu dugu historia guzia hau, ez? Han lekutzen ditugu. Eta hoi, arkituko dut igual idea horrekin, hoi ez da bakarrik injustoa, ikuspegi sozial batetik eta internazionalista batetik, bai? Bertzen bizkar bizitzen daramakigulako euskaldunak 100 urte, ez da bakarrik injustoa, baizik eta estrategia txar bat. Kubari gertatu zaion bezala, ez da? Zu baldin bazara kanpo dependientia, Hormuz gertatzen denean, Ukrania edo gertatzen denean edo zein gauza, zu zara dependientea. Orduen, eta gaina da injustua, zeren kontribuitzen duzu imperialismo fosil horretara, zeren komerziatzen duzu petrodolarretan, erosten diezu haiei, eta beraz legitimatzen duzu nolabait ere. Zertek, otanez imperialismo ez, baina, karo, haiei erosten diezu, ez? Orduen, hoi da pixket egoera. Hortaz guk erran izan dugu, pixket polemikoa da, baina euskaldunak energetikoki gaudela Trumpen bandoan. Orduen, hemen tokatzen daukeratzea. Edo Trumpen bandoa, edo Euskal Herrian sortutako energia berriztagarri. Zer izango perfektua, izango da hobe. Hori da gure iritzia. Mi esker Gorka, aklaratzearren eta lehenengo saio hau argitzearren, ikusten testu inguru bezala ederra izan dela, eta hurrengo saio batean elkar ikusiko dugu. Mila esker hon dizuei. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.